12 urte betetzen dira gaur Kosovok independentzia aldarrikatu zuenetik. Mendebaldiaren babesarekin eta erreferendumik egin gabe aldarrikatu zuen independentzia, ordura arte Serbiaren kontrolpean egontzen eskualdeak. Kontua da, Kosovo izan dela lurralde bat disputatua Serbiar eta Albaniarren gandik. Eta azkenean, gelditu dira Albaniarrak, gelditzen dira gutxiengo batzuk, herri batzuetan, baina azkenean etnia bakarreko proiektu obiekatu da Kosovo, egia da populazioaren gehiengoa oso zabala, 90 inguru Albaniarra zela, eta alde horretatik, espero zitekeen Albaniarrek izatea hegemonia. Baina, bestalde, 1989tik aurrera, behin NATOk bonbaketak gauzatu zituela Jugoslavia oiaren kontra, bertan bizi ziren gutxiengo gehienek, serbiarrak eta ijitoak bereziki, ihes egin behar izan zuten, eta alde horretatik egia da, parte batean behintzat estatu hau badala garbiketa etnikotik jaiotzen den estatu bat. Garbi dago, Kosovarren gehiengoak nahi duela Albania izan. Hori ez dago dudarik. Kontua da, independiente dela, parte batean, neokolonia badalako, Mendebaldearen neokolonia bat, gogoratu dezagun, Amerikako estatu batuakek Europan daukan base militar handiena bertan dagoela. Eta alde horretatik ere oso importantea izan zen, 89ko gerra Jugoslavian, eta de facto Kosovo independiente bilakatzea 89an eta 2008an aldarrikatzea, izan ere hortik base horrek egin ditu logistika lan handiak, adibidez Irakeko inbasioarentzat. Eta hori da, motibo nagusia gaur egun, Kosovo independiente baino esango nuke, Mendebaldearen esku dagoen sasi estatua izateko. Hau bitxia da, garai batetan Obamak ere hanka sartu zuen, ze prentsaurreko batetan esan zuen Krimea eta Kosovo alderatuz. Baina beak esplikatu zuen Kosovoko kasua, Nazio Batuen erakundeak monitorizatu izan zela eta referendum baten bitartez. Ez bata ez bestea. Ez da ere hauteskunde plebistzitario batzuen bitartez. 2008an Kosovok independentzia aldarrikatzen du parlamentuan, baina hauteskunde horiek intzianak aurretik ez ziren izan izaera plebiszitariorik, etzan esan hortik atenako zan parlamentua independentzia aldarrikatuko zuela. Eta gainera partaidetza hauteskunde horietan 52 ingurukoa izan duentzan. Orduan, egia da ikuspegi demokratikotik ere ez dela oso txukuna izan, eta hori ere salatu dute Albano-Kosovar alderdi batzuek, bereziki bete bendosia, autodeterminazio alderdia, beti izendatu izan du egungo Kosovo neokolonia bat bezala dala, eta ez duela izan benetan autodeterminaziorako eskubidea egikaritzeko aukerari. Orain Kosovon aldaketa bat emandala gobernuan, eta hain zuzen ere ikuspegi nazionalistatik nazionalistenak direnak, baina zentro ezkerreko alderdi badana, bete bendosi oso kritikoa izan dena Mendebaldeko okupazio militarrarekin iritsi da boterera, eta aliantza bat egin duela hango Liga Demokratikoarekin, alderdi moderatu bat, ikuspegi nazionaletik, eta lehenengo aldiz independiente bilakatu zanetik Kosovo, ez da egongo agintean, UÇK-aren ondorengo alderdiren bat. Normalean gobernuan egon direnak, UÇK-rekin harreman zuzena izandako alderdiak dira, eta lehenengo aldiz beraz, ezkerra iristen da boterera Kosovon, eta gainera, printzipioz, suposatzen da erdietxi nahiko duela, edo sakondu nahiko duela independentzian. Hori da beti kritikatu izan duena, Kosovo ez dela independentea, eta ez duela autodeterminaziorako eskubiderik izan, eta okupazio militar bat bizi duela.